entzule, aditu berri duzun moduan mereziote, Chill Mafiaren abestia ditzen genuen, eta bai gaurko saioak merezi du, gaurko Zebrabidea gurutzatzeak merezi du, hemen txegauda Ataun Irratian eguerdiko ordu bata bitarte ariko gara, zuzenean, eta aipatzen genuen, Aitziber eta Joar lehendabiziko gonbidatoia prest dugula, gure ondoan, puntual etorri da, eta ez da gainera, edo zein gonbidatu ez da Joar. Ez noski, Martin Aramendi, Ataungo alkatea egunon. Egunon. Ondo, hemen txe, gustora, egia esan pentsatzen nuen etorri nahizenean, 3-4 lagun egongo ginela, eta aretoa beteta ikusteak errespetu bizka bat ematen du, baina, aldi berean poza ere bai, ez? Hori, gaur egun polita daukagulako hemen, eta gaina egun historikoa, atzoz geroztik FM-en ere emititzen ari gara, bazen, herritar askoren eskaria, batez ere adineko jendeak eta, badu interes hori irratiarekiko eta interneten ibiltzeko itura hondirik ez dute, eta, horiek ere, aurrerantzean, gaurtik aurrera aukera izango dute entzuteko. Ez da lehendabiziko aldia, Zebrabidera gonbidatzen zatxeguna, lehendik ere izan zara gure saioan, gaurkan bertze paper batetik, alkate modura, Ataungo alkate modura, konta iguzu Martin, ezagutzen ez zaituen batentzat, pixkate zure ibilbidea alkatetzan, edo noiztik zabiltzan Ataungo alkate gixara? Hau, bigarren legealdia dut, 2019an hasi nintzen, 4 urte gogor, baina aldi berean emankor, eta, asko ikasteko balio izan diaten 4 urte izan dira, eta bigarren legealdia, bide bereti doa, mundu guztiak esaten digu, bigarren legealdia izan da, dena kontrolpean izango duzu, eta beste gauza bat izango da, baina, hemen ez ustekoak egunero sortzen dira, eta hori, lan polita da, baina aldi berean asko eskatzen duena, mugari gabe eskatzen duena, eta neurriak hartu behar izaten ditugu, eta aukeratu, denari ez dago erantzuterik aldi berean. Izanen da kaso entzuleren bat Ataun herria ezagutzen ez duena, nik onartuko dizut lehendabiziko aldia zen etortzen nintzela bertara, Aitziber lehendik ere izan azinen, baina urbildu nahizenean hasi naiz eta, eskerrako klemauza existitzen den gaur egon, baina sartu naiz auzo batean, gero izugarrizko errepidezak izan bat kilometro gehiago egonen ziren, baina bertze auzo bat, eta gero aipatu duzu bertze auzo bat ere badagoela. Ataun bada herri nahiko berexia, fisikoki ere. Luzea da, kilometrotan baditu 14 kilometro, herri osoa zeharkatuz gero sakanara iristen da, Txarriagana, Zarbizu eta inguru hortara, eta baditugu 3 herrigune nagusi, San Martin, San Gregorio, auzo bera, eta Aia, eta gero auzo bakoitzak baditu barnean beste auzo batzuk, adibidez, San Martinen baditugu Elbarrena, Arrondo, Astigarraga, Arin, hemen Ergoiena ere bai, auzo asko dira, eta behin hemen izan zen bersolari batek esan zuen bezala, auzo asko eta herriri bat ere ez. Ez da hori ere, baina garai batean baziren, auzoen arteko liskarrak, eta pentsa dezakezu ez. Nik uste, azken urteotan guk ez dugula hori bizi izan, eta modu naturalean bizi dugula auzo batetik bestera etortzea, edo jendeari kosta egiten zaio batzutan, batez ere San Martin darrei eta gorantz etortzea, baina, polita da, eta oaintxe lantzen ari garen apoan ere, puntu nagusietako bat hori da. Herri barneko komunikazio hori, modu jasangarrian edo modu iraunkorrean egin ahal izateko aukera eskaintzea. Errepidea, beste ibilgailu jasangarriago batzuen bidez egin ahal izateko aukera hori. Beraz, hemendik kanpo eta Ataundarrak zarela esaten duzu, baina zuen artean auzoka aurkezten zarete? Batzuk bai. Batez ere auzo hontakoak eta dira oso, mengoak eta goikoak dira, San Gregoriokoa, Ataungoa baina San Gregoriokoa eta. Askok ere galdetu egiten dute, ez dakit, Donostialera joan eta norbaite galdetzen baldin badizu non gazara Ataungoa eta asko galdetzen dute, ere San Martingoa edo San Gregoriokoa. Bai, eta gero batzutan galdetzen dira, 3 Ataunetako alkatea zara eta bai. Alkatea bakarra daukagu. Joar, kasualitatea da, San Gregorion irratia hemen izatea egoitza edo pixkat nola suertatu zen hori? Esango dugu Ataungo udalak joan zen, duela, 2000
Emeretzigarren urtean, hori da hasi zuen legealdian, bueno, egoitza hau bera, Sangre Friozon kokatzen den bikario etxe hau, bueno, gutxik zegoen, edo, bueno, gu gauden, gela honetan liburu hauek bat zeuden, ezta, baina gainontzean egoitzari etzitzaion alako erabilera bat ematen, eta orduan, bueno, udal taldea bera izan zen, gugana gerturatu zena, esanaz, egoitza honi alako erabilera bat eman nahi ziotela, utxik edukitzea, baino noski, erabilera bat edukitzea, askoz zera hobeaztelako, aprobetxatzeko noski. Eta orduan, beraiek izan ziren gure gana etorri zirenak, ze horren aurretik, bueno, etxe bateko logela batetik eskaintzen zen Ataun Irratia, eta orduan, bueno, guk proposamena noski onartu egin genuen, izugarrizko luxua da, Ataun Irratiak horrelako toki bat edukitzea bere uinak lauaizetara zabaldu alizateko, eta orduz geroztik, 2019 urtetik, 2020 hortxe izango zen, mentxe gaude, gela honetan. Martin, zerk eraman zuen udala proposamen hori egitera edo zausnarketatik heldu zineten pixkat? Batetik Joarrek esan duena, etxe hau hemen zegon, 2009-tik, 2010-tik, etzen erabiltzen ezertarako, eta esan genuen, eskaini behar dugu zerbitzu San Gregorion ere, hasi ginen liburutegi zerbitzua eskaintzen, gero etorri da gerora Lurlab izeneko proiektu bat ere, Maker Space edo da, hor tresneria badago, ikastaro batzuk ematen dira, ordutegi badago, jendeak bere gauzak egin ditzan, gauzak birzikla ditzan, sort ditzan, eta gero bagenekien, irrati hau bazela, bagenekien nola zebiltzan, eta ni egia esan bereziki irratizalea naiz, beti izan naiz, telebista baino desente gehiago kontsumitzen dut irratia, bere garaian programa bat egindakoa naiz, zean, Molotov irratian enibilitakoa naiz, 80ko markadan, eta banuen ze hori, eta banuen FM-en emititzeko bultzada hori emateko gogoa ere. Ideia edo, visualizatzen nuen, Molotov bezalako irrati baten funtzionamendu, herriko elkarteak edo, herriko gazteak edo, bere programak egiteko aukera izan dezaten, eta ideia hori. Eta, jarri ginen harremanetan, Joarrekin eta, esan genien, nahi da zure bikario etxean zuei leku bat egitea, eta bere ala erantzun zuten baiezkoa, eta ia aldi berean hasi ginen, FM-ko emisio hori lortzeko, lizentzia lortzeko papeleoa egiten. Hori ere izan da... Bide luze bat, ez? Luzea malkartxua eta... Gaur egun beraz, ze frekuentzien mundua hain da eroa esan genezake, Ataun Irratiak udal frekuentzia bat eskuratua daukala. Bai, hori da. Eskuratu genuen... eman ziguten urte honen aseran edo, eta epea genuen, ustet, atzo zela epea, emititzen hasteko. Bestela, galdu berriz. Hori da, eta hori bide da, eskerrak eman nahi dizkiot hemendik, Iñaki Etxandi lagunari erotu beharrean, baina azkenean oso lan hona egin du, eta bai, zugarrizko lan egin du egia esan. Primeran entzuten da, artista hutsa. Entzungo zenuten agian, ez? Eskualde edo herri mailako azpiegiturak dauzkaten komunikabide asko txikiak izten ari dira, ez? Korrespontsalak eta zuek alderantzizko urratsa eman duzue, inork esan aldizu, ez? Politika mundutik, baina zer zabiltza? Ez dute, nahi bintzat zuzenean, nahi iruditzen zait, herrirako tresna polita izan daitekeela, eta bai herri egiteko herrigintzarako tresna egoki iruditzen zait, hori. Dena ipatu dudanagatik, ez? Elkarteek aukera izan dezaten, edo gazteek, edo nahi duenak, adinekoek ere, zergatik, ez? Programa bat egiteko, edo bestelako erabilera bat emateko, eta jutzen zait, baduela honek etorkizuna. Eta herrian, Ataunen bertan, irratiak pixkat ze bilakaera izan du, edo ze harrera izan du. Somatzen duzue, inguruan feedbacka ematen dizutela, edo jendeak aditzen duela Ataungo Irratia? Egia esan, niri behin baino gehiagotan etorri izan zaizkit herritar batzuk esan azkoa Joar. Egia esan, ez da behar adina baloratzen egia esan egiten duzuen lan guzti hau, ikeragarria da. Eta, egia esan, harrigarria da ere, jendeak nola baloratzen duen, ez da, azken batean gure gustuz egiten dugun zerbait delako, gustatzen zaigulako, sinesten dugulako proiektu honetan, eta orain FM-a lortuta ere alako indar gehiago ere esango dugu agian etorri zaizkigula, eta horiek baliatzen saiatuko gara noski, askoz zer irratia, askoz ere herritarragoa izateko, ez da, orain arte, Ataun Irratiak urte guzti hauetan kanpora begira ere lan asko egin du, orain FM-a lortuta iruditzen zaigu herrira begira jartzeko momentua iritsi dela, askoz ere gehiago oraindik ere,
eta, bueno, bai, feedback hori asko jaso izan dugu, bai izugarrizko lana egiten dugula, eta asko gereskatu izan dute Martinek azpimarratu duen bezala, FM bitartez entzun nahi dutela ere. Orduan, noski, poza ematen du azken batean, zuk egiten duzun lan hori entzuteko gogori dagoela ikustea. Bai. Konta eguzu, ze kolore dauka Ataun Irratiak, bueno, hemen espumila urdina da, baina ze emango diozu, zer dauka Ataun Irratiak? Ez dakit, azken batean orain gaur egun egia da Ataun Irratian ere bost pasai pertsonak osatzen dugula lantaldea, bost pasai pertsona garenok ere gure bizitza dugula hemendik kanpora, gure lana dugu, augustuz egiten dugun zerbait da, eta noski Ataun Irratiak gure bizitzaren ordu batzu eskatzen dizkigu baita ere, ez da noski hau aurrera eraman alizateko garbi dugu indar hori egiten jarraitu egingo dugula, eta indar gehiago emango diogula, eta saiatuko garela ere noski herriko jendea biltzen, eta beraiek ere noski uin hauen bitartez beraien hitzak eman ditzaten, beraien proiektuak aurkeztu ditzaten, azken batean noski herritarrek ere beraien ahotsa izan dezaten uin hauetan. Aipatu nahi dut, badula tradizio bat Ataunek, izango dira, ez dakit, guk ez genuen harrapatu, baina 35 bat urte hemengo ikastetxean irrati badute, Otsua irratia, ostiralitan emititzen dute, eta bada gaztetxoei eta herriko neskamutilei irratiaren mundu hau transmititzeko modu bat, beraiek egiten dute bere programa, eta gero jarraitzeko aukera eukitzea nik uste polita dela, eta etorriko direla, esatari berriak. Alkate zarela agian zaila izango da, inoiz alkatez pasara, zuk ze saioengo zenuke, Martin? Nik, ez dakit, belen aipatu dudan Molotov irratiko saio hori. Bauzu eskarmentua, eta oso gustura egiten genuen, bertsolarizari buruz zen, komentatzen genituen saioak, elkarrizketatzen genituen bertsolariak, eta behar bada bertsolaritzarekin lotutako zerbait egingo nuke. Orduan ekin egon bidatuko zen. Paperak aldatu eta... Eta erronkarik edo baduzue, aintzinera begira eman nahi duzuen pausorik edo, epe motzean izan daiteke, epe luzera begira, amestere libre da. Ez daukagu gehiagik hitz da, nik uste dut elkartea ja sortu duzuela. Hori da, hori komentatzen genien, gal komeni da, elkarte bat sortzea, irrati elkarte bat izatea, eta elkarte hori indartzen eta sendotzen joteaz. Ikusiko dugu, ez dakit. Ez dugu gehiagik hitz honi buruz, baina hemendik aurrera hitz egin beharko dugu. FM-arekineko lan edukigu orain arte orduan, lasaixeagoa dela, aurrera begira joango gara horri ere hitz egiten. Baina, Ataun Irratiko talde bezala, gure asmoak nagusiki hori dira, herriko jenderekin, elkartekin elkarlanean jartzea, beraiei ere noski hitza ematea, eta irratiaren 24 orduko parrilla saiatzea gauza ezberdinekin osatzen baita ere, ezke gaur egun Arrosa irratisareak egia esango dugu izugarrizko laguntza ematen digula, gainontzeko irratietan eta osatzen diren edukiak eskaini ahal izateko. Esango nuke ere, Ataun Irratia hasiera batean baita ere sortu zela irrati musikal baten itxuran, oraindik ere jarraitzen dugu horri tiraka, eta ikasturte honetako parrillak ere itxura hori askoz ere gehiago hartu duela aurreko ikasturtekin eta alderatuta. Beste apustu bat egin dugu, eta horrek ere ekarri du noski nortasun hori ikusgarriago izatea parrilla berrian. Ederki, ikusiko da, zer den datorrena, Martina Mendiezakit zerbait gehiago gehitu nahiko zenuken, zuere geldituko zara, pixka gurekin gaurko egunean? Bertz zer egin bat. Pixka entzun nahi dut, hemen dagoen jendeak zer dion, eta goiz guztia ez dakit hemen gero nahi zen, baina txela joaten nahi zenean ere, piztuko dut irratia, eta entzungo dut hemen jende interesgarri asko ikusten dut. Edaz, ipatu herri txikia garela, baina aldi berean, zorionez oraindik elkarte gintza nahiko indartsua daukagu, dauzkagu, ez dakiz emate elkarte dauzkagun, eta horietako 4-5 oso jarduera emankorrekoak, urte osoan gauzak antolatzen eta eskaintzen dituztenak, bor daude Gentil Baratze elkartea, Otsotarrak elkartea, adinekoen atxeden toki elkartea, Otsoa dantzataldea, oso zorioneko gara alde hortatik. Eta, nik nahi nuke, irrati hau elkarte gintza horren meseetan jarri eta hori indartzeko tresna izatea.
Ederki, ala bedi, mi esker Martin. Eskerrik asko. Arrosa Sarearen webunean arrosasarea.eus.